Batu egitasmoan ikasten du modu desberdin baten. Adibidez, Sakon, Lab, GPS eta proietan. Sakonen hizkuntzak eta matematika lantzen du, GPS da garapen pertsonaleako saioa, eta horre gure barrura begira jartzen gare, eta Laben artistika, musika, tekno eta gorputz hezkuntza. Eta proietan taldean erronka eta galdera bate erantzuten dut. Guk landu duen proie baten izena Planet Motion da, eta proie honetan landu duena da gure ekintzek lurrian zelan eragiten dauen. Proiektu horretan ingaulan taldeka edo bakarka zaukogu galdera gidari bat, eta horretarako galdera erantzuteko zaukogun helburu batzuk eta helburuak lortzeko arrakasta irizpide batzuk. Lortu duena da guk gizakixok lurra planetan daukoen eraginan inguruan kontzientzia garatzea eta gainera gure ohitura txarrak identifikatzea eta holan hobetzeko aukera edukitzea.